Dolomitetan Tretxime di Labaredo mitikoan burutu dute gasteiztarrek Alpetako bigarren erronka. Panorama izena duen 8 ze eta 500 metroko pareta ikusgarria. Alpetako biderik zailena. Horretaz aparte, Tretxime di Labaredon dago Dolomitetan, eta Dolomitak oso ezaguna dira arrokako orratz handia dagozelako, baina baita ere arrokaren kalidadea oso txarra delako, ez? Paretak 500 metro ditu eta banatzen da gehien bat esan genezake hasieratik erdiraino dira zaitasun handienak. Eta hor aurkitu dezakegu largurik zailenak hortxe daude, erdian, paretaren erdian, eta ailegatzen dira 8 ze maila arte, ez? Hori sekulako zapaian, ez? Asko ateratzen da paretatik, oso desplomatuta. Uztailaren 8an ekin zioten lehenengo aldiz paretari. 10ean bigarren saiakera eta 3ean lortu zuten helburua. Hori bai, bibak eginez gau zaila pasata gero. Gelitzen zitzaizkigun 300 metro, baino ekaitza gainean geneukan eta erabaki genuen repisa baten lo egitea, repisa txiki baten, ez? Sekulako gozea eta goizeko 4 eta 4 oroan ikusten genuen zerbait hasi ginen mugitzen eta uste dut 5-4 gutxi geundela ja mugitzen eta eskalatzen, ez? Geunduen kongelautak eta atera nahi genuen goitikan eguzkia ikusteko, ez da azkenean nola hotza zegoen mugitzen zara. Proiektu honekin 3 egin dituen, 2 burutu ditugu dagoeneko, zupatzen da panorama Alpetako biderik zailena dela, eta 3. bat lortzea gustatuko litzaiguke.